Labrantzan, aia gazte giljakun, gara poako sustu eta abar da handik eta hortik lehitzen da, ama bagarrik eta haitxe, amakin. Bizi bazarikuak orduan oso gaizki bitzizan gentiero justuan, esan grot. Diruik etzeuan bape inunbe. Bazarri zen txaltxo bat aztia eta pixatu ezaba ero etxien jabezan, defendiru itezan, ni gu errentan genden. Bazarri zen be, errentero. Pau, inbiezetan errentia pau, eta inon etxian, bizi ginen. Errentia pau zego, txaltxo bat aztia, kosta itezan. Bazarri zen lurra zertzeko, abonatzeko, irie, biezan, lau biajero, zortziero, ibal, hogei. Terreno asko biezan, ejarri. Batian, aixia dala, beste izer dala, gaizki biltzeinan. Oinetako IP formalik ez. Erdi hortotzik, da hola, jana, babia eta urde izatezan bagarrik eta basoa noizko aiau, lapikua. Bueno, bego bidera, kilometro bizan iruan fanta emetik kapazara oinurrin jau, da, alako bat aileatzen. Ale janda eskoli hoi lapetzen eskolek eta bizik urtetzia tokago. Este lanik ez gangu libre gendenian, txoria bila bilau, eta jateko moduan badeza ezen hartu eta jan. Gozia zegoen da. Bazarri izanaren zegoen, hola, hartua eta txorigumak orduan baloria zeuken. Nero, armi horran, aitea bat, gaztetxua, maik urte ero izango zien. Maik amabi urte, da, harta horran da, mundrauetik bere esaunen batzuk, bertara, solora, mendiz etorri, kanpazartik, mondratik, kanpazara baitzu horko barri, mondra non dauen, eta handik aingiozarrea pasatzekoan mendixea pasa, oinez inbiezan. Da, aitea esauna, zailik Andria zeukan bertakua. Handik etorri ziren gizonak, Andria zuesketa geure eusuan urrena. Da, hortik zeutze zeben nire aitea, horrek Andrien bitartez, ausakua zela zan, aitea laguna. Da, akordo biten naz, preguntia, Benito, zan gure aitea, da, ezerre, hemen raixoik eta egin zorren, da, raixoak, bi egongoitu bakarrik, bate Pako taberna haukak, da bestia Gontzarri, hemen San Miguel, hemen goixan dao Belar, Bazarrixa, Ramon Belar, beste bat raixo eta ahetxe eukok. Baina, aia zebitzen atzian krimenein jazeuan mondrauen, bat hilde euan, orduentxe, gabian. Da, raixo mat hemen eta euen aber entzuteko ze esaten da bendero, hola bila zebitzen. Da, haintxe, beste gitxak, horretxe birra iso jagizenik, bat tabernan, Pakok, da bestia Belar, Gontzarriko, Ramone jauka bestera iso, besteik eno akordatzen. Zuipera eruan pijama eta guzti, hartu hoian da, zuipera eruan da, oreja. Zuek hori liburuan leheut egongo zeie, oreja hilben. Honek mitina esateagon orduan, honek ministro moduko gero egiten handizan marrok honek parte mote ben, periodista parte mote benok, da, ondio zuek obreru bedarra jatera jarriko zarie, bedarra, zuek, eta hori mitinien usto dezabala. Da, besti hartu pijaman, da bedarra zartu hauan, da zuipian laben. Oin, gorrexa, ala zuixa, mitine ibana, oreja zan. Hasi baino lehen hau zan, Horrenak iso ben, aingiozartik ebri etxondotik, Pagomendi, hor, frente generala egon zana, hor, goizan, lehen ezabatzatu, hormigizko etxetxue behi ben, hormigizko, ametra jauen dago, da dan egin zituen. Baina, zela honaino fazil zela etorri ziren tropak, hau, armia zehozea agiau inzan hona intxortara, da hemen mendi handixa zela zeugezen gorrixok, hemen defenditzia pentsauen. Eta Pagomendirik zebenak, eta han guardixan zeren gorrixak, txoki euki ben itxuria. Arkaleana, akordatzeka. Da gorrixopa itxuria parepetuan gerteute eren, da hone bokabarroa sartu zian, da honepe benga eta arepe benga eta hildiako eta erituak tokauzan hau, benga garrio. Baina Pagomendi, mendixoi, euron situazioan hartu ben.
Bestiak San Miguel Monte alutzatxuko mendira gorrixo bilatu zituen. Da Pagomendi, esate zen alturia, Frankora geratu zen. Zeuen ezer, han kutsilloa, bayoneta, o a tiro, o a defender, a matar, egurra egin, lehenengo txokia. Bien, han tokoko zen ipal, egun eridu ero, egun hilago ero, o lo que sea, ez dakik zen bat, hori inorrezaren enterau. Gero, segiduen akordamentzen tiroteu ekiotzan ian, txuria autoriadia enterau zen, hau utzi zegoela. Hartu ben, Pagomendire iso ben, baina hau beste galdi hau asentzio utzi zegoela, eta mega hau eso, zaingiozartik beti gora zuzenean, bazarrexak euskitza, el otro garraztegein, zuzenien beti gora, mega hauen tropak etzin jaza esenok. Da hau hartu ben, asentzio. Da hau artian libre zamarrarrapu ben, hau asentzio aldi hau. Da posizio hartu ben hortxe, ermitxien onduan ikusiko zu, gero, bien. Hortxe da, trintxeria, hortxe da. Guria zegoen, bixen militarre Frankon aldia, baina ubeko undisa zela dan, barrako undisa zela dan, Pagomenditik ona asentzio hori zulo undisa da errekan bizi ginango. Egan, kanpuzantorako zubisa, 100 metrora, da dinemiteuta euken hori. Zubisa, kordela pasatzen zen, han guardixa bat zegoen egiozaren, handik guardixatik, kabliara zubira, en caso de handik zehose tropa baldin badator, gorrixen da, aiba, eiteko, zubisa botatzeko. Alan bide hori hane osan, hankazpizan geupa ni egun baten zan. Ez nio egin jero jordeloi pasau hankazpizan da aurrera. Sekula bez, bilurri sekula bez. Ez genkizion hiltzia zezan, da tirua zezan, da gerria zezan, nikin egin zege. Ni geixotu egin itzan sustu egin. Ez bilurra haitik eta. Kalabieta, hor ze gaino dira, Ibarreako kalabietuen kaino jaundi batzu, bi kaino ero, 15,5, 15 erdikuak. Haren bombak geuk erregainu zen hor da. Errementatzeka gehatzen zirenak, geuk erremente behar joan zen. Zu egin, da, baina, are jautze zen gabian iruterdiok laure inguruan, honi asentzioko, honi frankisten trintxerei, kainoia egin honi jautze zen, baina utze iteban, hor gainetik pasazien, da gure errekara. Mega hauen hori. Irurak, iruterdiok laurak, orduintxe, orduintxe, lauterdi inguruan. Errekan, da, jauzte zituen arnibolak ibal, etxia jotia tokau ez, tanak 200 metro gorau, haintxe etxia bera jo ez. Baina, arek errekan zartze ziren bombak, arribolak ibal, 1 kiloko arribolak eta jauzte zituen ibal, diosabe noraino, da, boiti bera teiratutik, barrura. Dios, bombia zartzia moduan, arrixak. Biharra hau. Dangoxe sustu egin ero endere egin nintzen pixkat. Da, erosei momentutan, sustuak eta. Honixi, hautzatu zen, zuzenian, karabitzatik, direto, 15,000. Hor utzei benak, geurera, horra, beko zulora. Da, egunetan, handik aurrengo aztien be, Dios, da. Haintxak gabentzen, gero medikua berrioi fasanien bondio, hau ezan osatzen, movimentua bihotzena, eta urra, napar bat mediku Don Pablo urra, eta, coño, ¿qué pasa? Pues tiene esto y esto. Bueno, solamente. Empieza con estas gotas digitalina, chata, hasten. Con una gota y terminas hasta el 10. Y después empiezas con 10, coño, taka pasio, y están. Urra, Naparra, da, coño, pues esto y esto, tiene esa cosa ahí, una gota, gehiago esto de hortik.